Das ist doch klar, ohne Deutsch läuft nix in Berlin. Araruanowski, Alemania, der Gabe, Berlin. Eta huere, es alda Ararua, Euskal Herikabe, Nafarroa. Bueno, hoxe izan zen momentu batean universitatean aspertu dut nagoela, eta nahi nun Hollywood ego salto eman edo horrela, eta horren pentsatu dut kanta gintzen bitartez igor lortuko nukela, eta egia esan, arrakasta handi xamarra lortu zen bere garaian bideo honek, zen gero telebistan ematen ziela albistekik eta gero, eta horrela, eta gero nire ikasle guztiak, zera txistuka eta melodiarekin eta ikusten ninduten nia eta horrela. Bueno, azken finean zen pixkat euskaren aldeko ekintza bat edo ekimen baten parte hartzeko asmoarekin egindako bideo bat. Urte asko pasadia ezke hostikan, baina ala eta guztiz ere ba, nik uste idea oso polita izan zera gara hortako bideorena eta gustora ikusten eta entzuten dut. Eta musika gaina oso celebre eta polita jutzen zait, bai.